Kaixo, guk Usue, Andere, eta eder gara. eta zenbaki hamartarrak hurbiltzen azalduko dizuegu. 3 motatara hurbildu ahal ditugu. Batekoetara, 10-enetara eta 100-enetara. Eta orain batekoetara azalduko dizuegu. Bi zenbaki hartuko ditugu, adibidez, 6,78 gehi 12,36. Hurbildu behar ditugu, orduan, 6,78 batekoetara hurbiltzen dugunean, komaren aurrean dauden zenbakiak hartzen ditugu eta fijatzen gara alboan daukadan zenbakiak. Kasu honetan, 7 da. Zenbakiak 5etik aurrerago badaude edo 5 bada hurbilago daukana, zenbaki handia da. Eta berdin egin behar dugu beheko zenbakiarekin. Orduan, 12,36 batekoa duen hurbilago da 12. Orduan, 12 gehi 7 19 dira. Eta horrela da. Eta orain beste adibide bat egingo dugu. Hemen daukagu beste adibide bat. Orain azalduko dizuegu zenbaki hamartarrak hurbiltzen 10-enetara. 2 zenbaki hartuko ditugu. Adibidez, 45,16 gehi 34,93. Orduan, 10-enetara hurbilduko ditugu. Komaren aurreko zenbakiak hartuko ditugu. Eta komaren atzean dagoen zenbakia kasu honetan 16 da. Orduan 6 baino handiagoa denez, komaren atzean dagoen zenbakia bat gehitzen diogu. Eta berdina egiten dugu beheko zenbakiarekin. Eta batuketa normala bat egiten dugu, baina hori bai, beti jartzen koma bestearen gainean. 2 gehi 8, 10. 5 gehi 4, 9 gehi 1, 10. Eramaten dugu burukoa, eta 4 gehi 3 da 7 gehi 1, 8. Hemen daukagu beste adibide bat, baina kenketan. orain 100-enetara hurbilduko dugu, adibidez, 12 koma 855 gehi 9,888. Orduan, komaren aurrean dauden zenbakiak hartzen ditugu eta komaren atzean dauden lehenengo 2 zenbakiak. Kasu honetan 8 eta 2 dira. Eta 5 handien grupoan dagoenez zenbakiari bat gehitzen dio. Eta berdina egiten dugu beheko zenbakiarekin. Eta ematen digu 22,74. Hemen daukagu beste adibide bat.